Alde gintzun eta orain jandalo, auskalo, txalo eta txalo, bisto eta no bisto, orain buskalo, auskalo, mister istiluz, mozorrotu dute euren ispiluz, hartzai blues, kontakatiluz, argi biliadi, andate con luz. Auskalo nondan, rock and roll dan, auskalo nondan, auskalo, mister istiluz, mozorrotu dute euren ispiluz, hartzai blues, kontakatiluz, argi biliadi, andate con luz, auskalo, gainean etzan, lau biluzik, hiru ardantzan, ardantzan, marteko plazan, kontuak atera horrela bazan. Auskalo nondan, rock and roll dan, auskalo nondan. Auskalo, gainean etzan, lau biluzik, hiru ardantzan, ardantzan, marteko plazan, kontuak atera horrela bazan. Auskalo, kondekorazion, ez ikasketarik, ez graduazion, tentazion. Ni joko izatean nun, baina abixat eugirean, baserreatetik. Eta aia hori joan da lerego gauza argia jarri gara izanean. Kable zeran hausita, haitzan hundik eta argi bezerean. Argi eta gaixoa bisitatzea hori joan. Eta gaixoa bisitatzeko pasatzeko sukaldetik. Eta aretzean, lau bosto jo baien gaien, zu ondo, eta katu bat. Egin batean. Sarturio kuarto eta bidez ere dituela, hanke giola eta gauzazki. Biu guztia eta iskia joinoa da. Antxuma da dago. Hori, azpiti. Bada amaika histori, ama hoean, etzon zenean, aita gainera erori. Ondoren atzer, ekarri zuen, ez esan gara. Horretzen gana antza, oin kontatzen haituan, bezala, zehamako gero orkestinea eta soinu dutentzian. Da, gauen motilokoa zalostean lanpretea o besmantziko nahi? Baina txaustia alde hortan txai jola gauen jaiko soinu hori bukaudien garaien jundeke zuzen motorrein erreka da jendea kontu daudek. Zer pasa uzala eta kamino ertebentzean motorista horrek, da mestea. Mistea esatebentzean da. Ezan joma bakarrik, zein bestamat baldon da. Mestea.
Gero sabetzean da, zein ba launegin alegon da ez, moten ez, zapatea. Festatan egunero. Bandea, orduan kapote itzuen gartzen. Claro. Egunero, dian ata, apsaldean pasagailea ata. Giroare poliziala, Bai. Edade, hobeak okordu. Bai. Egun bat, Kalistoi korteat emantzea gaina, emantzea korte bat, oso espeziala, dara eskilarak. Ez da korte bat, 0 o bueno, esan buruzi, eskilarak da. Ardi ia bosteko zeagin boztu zuen. Horrekin jakorat. Taparikan altxagabe, gure etxean, ezinbestean, telebistak jodu. Kamiona etortzen da bezala xe, Asto egin esneak hartzen dozen ardian asto egin. Basterritar danak ekartzean ez honea. Bai. Da hemen juntatzen zituan danak, da gero hemen anixeta galletea eta hemen. Zupitako esneak jasotzen ziren, apuntatzen ziren, bakotzen zenbait litro batzun da utsartea. Orduan merkantzia eta ure botatzeko ikatzak edabitzen ziren horren egoten zitu Hasta zazketan, erdi beten abaten bezituen, haina, puntainoan nivelen, trenea sartzeagoan ure beteko zituen. Pero esan ziren, emeko esnean bezala begetzen zeate, zomorrean da, lehazbit nio kolesterol begetzen. Dezkontzeago nik uste, redios batekin ez. Ze saltzea biltzen duen, horrek ekar bar, dokezka? Zatzatzen dutzen, hor gare ondo. Hori gehitxo unizago zabaino. Ageri, aita gainean mugikorreta, amariketzan ageri. Gero agoratzero beste gauza bat, oso polite, afari beti irulegik eta juri zagitez. Eta beti kornekoenak garatzen ziren. Hori ez ezik Hori, aiatzen irulegik eta hori ba! Konozio zehandek eta, kapete zein eba eta koneko herria beti. Ama hoean, etzon zenean, aita gainean.